Urteroko itxurari jarraituz, joan den astian San Anton egunean urtarriaren 17an aurkeztu ebein Getareko txakolina jatorrizko deituraren ustarik barrixena, 2023ko mahatzakin Einako txakolina, hain zuzen be. Guztira, aurten 3.000 eta 500.000 botila merkaturatuko dituzte deitura horrekin, eta horreitako hainbat, bueno ba, onduan dakoten, mahazti honetan ekoitzitakoak izango dia izan be, gaurko honetan Oñatiko Murgialdai upategira etorri gara, txakolin ustarik barrixena zelako datorren jakiteko. Aritz Galdós, egunon. Egunon, Txomin. Zer moduz? Ba, ondo. Ondo. Bai, ja aurtengo, bueno, aurtengo ez 2023ko txakolina probatzeko asko desiatzen egongo dia aurkeztu be, aurkeztu san joan da astian, San Antone egunean. Zu baino jokan ez duzu atara, ezta? 2023ko gustako txakolina. Ez onjok ez, baina beste ilabete baten edo etarako ja partida bat enbotiatuta dago eta azkenengo botiako krianza prozesu hortan dau eta laizter daukalian bai. Laizter ukiko dugu ez, dastatzeko aukeria. Aurreko astean emundako datuen arabera, 3.000 eta 500.000 botila salduko dia, bueno, ba, urte honetan, edo 3.000 eta 500.000 ustia urten da, 2023ko produktutik. Aurreko urtean baino 20% gutxi. Zuepe, Aritz, hola kalkulekin duzu, gutxi lortuko duzula, gutxi eko iztuko duzula, aurreko urteko guztatik, mahatzetik? Bai, 20%-an baino gurean, 10%-a edo, gutxi hau izango da, bai. Urte bakoitza diferenti izaten da, klimatologikoki eta bai, iazko udabarri udia gorriña urtia izan zala eta nahiko komplikaua izan zala, baina, bueno, kaitzetatik eta bastante librau ginean, eta gero bai heltze prozesua oso egokixa izan zala. Bai, hor iraila aldera eta horre guraldi hona ine bene, guraldi apropos ine bene. Karo, horri beda jeitxi aurreko urteko ustia be, segun zelakoa dan, ba, gehiago edo gutxu izango dan, bai, jazta, esan gura dut, 2022ko ustia oso hona izan basan, normala jeiztia bai, jazta. Bai, eta urtetik urtera fluktuazio handixak egoten dira, kantidadetan. Eta hola, aurtengoa zerbait gutxio, baina ustez kalidade oso honiko. Hori da, kalidadia. Azteko eta behin zuek ze mahatzekin egin duzu txakolina? Ba, txakolina egiteko 85% Hondarribi zuri izan behar da, edo Hondarribi baltza. Eta halaxe da guria be. Baina badako petit korbu apur bat be bai, ba, uneko, mar bat edo la, eta rizlina be bai, euneko bosta edo. Eta bai aurten, azkenengo landaketa ingebena Hondarribi baltzana izan zen, eta zehoz ere jaso du, eta erabili du probatxo bat diteko ardau baltz moduan. Hori beti urtero pinua berritzen edo urtero zozerre... Bai, azkenean lan honek dakon gauzei politena hori dabe, bai, ez? Investigaitia, gauza diferentiak itia, eta apur bat dakotzun mahatz horrekin gero jolaztia produktu diferentiak eta iteko. Eta beti hori zer, kalidade alik eta honena eta hobeketako zera prozesu horretan. Beti egoten da margena, hobetzeko. Beti dago, Marcos. Beti dago. Eta hor, gradua zinuakin be, bueno, ba, hor esan ebein euneko 11 graduko ba, gradua zinuakiko bela, 2023ko gustako txakolinak aurreko urtia baino gradua erdi gutxiu, zuen kasuan ez? Ez, gurien hemen gradua erdi ez, baina iaz baino graduan zeo zer gehitxu, bai. Bai oso txakolin ekilibro ba, guztot daula, gradu eta garraztasun aldetik, eta, ba, bueno, posik, oso aroma handiko txakolina uste bat horrela. Hori da, baina onjokan zuek zapore definitiboa bestakitzue, gehixen onjokan kupeletan dakotzuelako, ez da? Ba, kupeletan dago, baina azkenean probaiten soiaz produktua mostotan dagoenetik. Ja. Eta ja, ba, soiaz ikusten, ez? Ikusten, ba, soiaz nundin ora fango dan, edo ze perfil hartuko dagoen. Aurteko gusta, ona, gustora. Bai, gustora.
Zenbagarrena, zenbagarren urtia ekoizten duzuena, Aritz? Ba, hemen bodegan bertan hau da hirugarren usta sartu duguna. 2021an hasi ginen bertan bodegan ja ziklo dana osatzen, bai mahatza sortu eta bai gero prozesaiten eta bertan botilara aiau arte eta hortik hirugarrena. Bestela hasi ginela landaketa egiten hasi ginen 2008an edo eta ba 2012 edo izango zen lehenengo murgialda etxakolina edo kalera eta gero. Ahi zen horrekin atarra zebila ez, komerzializau zebila. Eta komerzializau nun, nun eskatzen daue ez, gero murgialda etxakolina. Ba, alda. Azkenian oso oso modu naturalian fandala, uste dute komerzializazioa eta doiala. Hasi ginen inguruko taberna, jatetxe eta dendetan saltzen eta poliki-poliki radioa handituaz inguruko herritxara, gero bai egoten dira mensajeriaz eta bialketan duen bai estadu mailan, o, restaurantiak eta bai zeak txakolina bialketan duena, eta bi urtetik esportaiten zerbait esportaiten beha hasi ginen Estatu Batuetara eta Japonera. Badia kilometro batzuk, hemendik ara. Bai. Eta bueno, ba, alde hortatik pozik, ez? Bialdo eta jentia guztaitia eta berriz eskaketia eta apur bat apresiaitia, hemen horren beste lan dakon aktibidade baten, eskerketan da. Kampuan bai, hemen be, uste zu gero eta geixo apresikin dela txakolina, gero eta geixo eskatzen dela, gero eta kultura geixo dagoela txakolinan inguruan. Nik uste baietz, hasi ginen eti behintzete konsumiten zen txakolin kopurua gaur egunera uste dute gehitu dela eta jentiak apresiaten dauela produktu honak. Hori, eta gozue gainera, iaztik oker espanoa, okeria bemutun duzu, bueno, ba, prozesua bertati bertara jarraitzeko, ez da, upatek izan bisita peikin dituzu, horrepe lagunduko dau, ez? Bat, gertutasuna lortzen bezeruekin eta jente bezagutzen, ez? Zela egin den txakolina? Ba, bai, aldun enian, bisita batzuk hartzen du, eta bai, oso gustagarria izaten da, itxosun lan hori jentei esplikaitia, eta apur bat, bizita niko pedagogikoa izaten da, ez? Helburua jentiak gehitxu jakin deila, ba, mundu honta, zer landakon atzetik, ba, azkenengo produktu hortara aiaiteko. Aritz, jake, etorri gaien, eta berbain jume miatu gote iruko ustaz, probaiken itxiko zu? Ba, bai, ez? Bai. Azkenean, importantiena hori da, izanak alperri dira. Hori da, garrantzitsuena da. Bai. Bagoazen, orduan, Entxe, sei kupel, ez da, dakotzu hemen upatek izan? Bai. Bai, danak beteta ez dauz, utzik egon bihar izaten dira bai batzuk txakolina trasegauaz pateko, bai, garbiketan doian bitartian fermentago ondoren batetik bestera pasaiten. Eta jakin hori, ontziratuta hemen ontziratuta doen txakolina hori, ba, iru lauradura egongo da. Iru lauradutara barruan. Ja. Hau da, onjo filtrau baiko txakolina. Hori da, ez da hain gardena, ez? Honek jaketan txakolako, ez da? Esan duzu moduan denporatxo bat. Hori da. Ba, bitu, ba hona, badako, lagarraz puntu bat eta badako, eta bai, itxuru zua. Baina hori, esango du, onjokan falta txakola, ez da? Denporatxo bat, honek bere osotasun egoteko, bere ontasun danian egoteko, ez da? Aritz, ja kupeletan dau, 2023ko usta, mehazok ja basabitzai, 2024koakin lanian. Bai, esan dut, podakin ja urrengo ustari begira ja jarteko ordua dela. Fango gara, lursailera? Bai, guazen. Guazen. Baritz, hemen txe ez, lursailak hiru gunetan banatuta, baina danak hemen Aloinan mendixan magalian, ez da? Bai, hemen etxe inguruan daku hirurak, bai. Aprobosak dira terren honek mazti honetako txakolin egiteko mazti jarako? Bai, nahiko
euski begixak begixan dauz, euskita begira, hegoaldera begira. Neiko laua norrez danaren neiko media ladera dana eta bai bai mantzani gustu produktu leku ona ta eta kalitateko produktu bat diteko bai. Eta esan dugu lanean sabitzaia podatzeko, ez? Kimatzeko momentuan, ezta? Sabitzai. Bai. Hemendik martxo ba erdi ingurura arte hausi izango da gure lana. Ez dago zikloak ez dagoela etenik, kasu honetan. Hau da zikloan hasieria moduan, bai? Eta bueno, ba jakin guiot poda bat izaten dela hau eta bueno, ba badakola bere izatia itiak, ez? Eta netako lanik politena. Bai. Poda. Podan momentua. Bai. Zela, eta gilot, zela da modu hori edo, zergatik... Urteroko brazo hau renova egiten sakola, bai? Eta, bueno, ba, oso simplea da, Genian, egiten dauna urrengo urterako bara produktiboa jare, flujo de sabia errespetauaz, pulgar bat itxi, ja, urrengo urterako podari begira, hau da, ez hogeita laukoa baizik eta hogeita bostekora begira. Aurrek uspen ahondizak inibili jarrok ikendu zuen duan. Eta, ba, mahatza, preparau aurtengo produzinue izango daneako. Aritz, hau zen baden porako lana, podatzian hau? Ba, podatziana da, epoka vegetatibuen ez dauenian, hau da, lo fase horretan dagoela landaria, eta ba, hemendik gaunetatik martxo bukaera arte edo hortan ibiliko. Negu partian, ez da, pila bat landaria lo dauenian. Bai, ez du egune 8 ordu sartzen, eta baina bai zaiaketan gara giru zikuak ine podaiten, da, bueno, netako hoxe, lanik politena. Politena hoxe, esan duzu. Bueno, ba, ez du denpora gehiago galaraziko aritz, eskerrik asko, gaur hau dan irakustiaren. Itxengo dugu, behar boteian ez dagoen, eta ja probauko dugu behin betikoa. Aritz Galdos, eskerrik asko, eta horrengo arte. Bueno, ba, venga. Gero arte. Venga.